Asolotea, gaur bai asolotea. Zera, ze astuna zaren axolotearekin. Marraztuko du behingoz belatzek asolote bat, ezta? Ba, ez dakit, agian bai. Baina jirafaren tamainako lepoa dauka axoloteak? Ez, Ba, orduan ez da. orduan soka bat. Izan daiteke? Edo malguki bat. Baita ere? Tutumalgua da. Zer, hori zator. Ba, tutua da, eta malgua da, eta ura botatzen du. Urestatzeko adibidez, badio du? Balio du, Edo suak itzaltzeko? baita ere. Orduan, halakoak suhiltzaileak erabiltzen dituzte. Bai, baina badakizu niri ez zaizkidala tutumalgua gehiegi gustatzen. Zergatik? Erran dizut, ura botatzen dutelako. Baina suhiltzaileek erabiltzen dituztenean, zuteak itzaltzekoak dira. Bai, baina nik nahiago dut, suhiltzaileak, adibidez, barridearen katua salbatzera etortzen direnean. Bai, beti gu laguntzeko prest daude, ezta? Bai, Oso jatorrak dira suhiltzaileak. tutumalguarekin ez datozenean. Tutumalguarekin etxenguruan ikusten baditugu, seinale txarra zator. Bai, ura botatzen dutelako. Ez, zute bat dagoelako. Egia. Kontxo, sorpresa! Ze izango ote da? Sator, zer da? Sugea da! Suge bat! Kriskitin sugea! Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETB Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.